Gabon Euskalakari. Maulek, Baxe-Nafarroak eta Lapurdik gozo hartu dute korrika. Beratik, Saratik, berara egin du. Lapurtarrek gero arte esan diote eta Nafarrek ongi etorria egin diote berriz. Eguna, gaua, eguna, hori da korrika. Biziposa, ona irudi eder batzuk. Plazan elkartu, dibida baiolazu. Ondolo egin, koloretako ametxekin. Elizondoko irudiak orain ikusi dituzuen azken hoiek eta gaur berton bi lagun. Neure eskuman, Iaski Serrano, kazetaria, Gabon Iaski. Gabon. Eta eskerrean, Nestor Esteban, Euskal Herrian Euskarazeko kidea, Gabon Nestor. Eta ohitura bihurtu den bezala, zeu hori ere lehengo galdera derrigorra. Zer da zuontzat korrika? Korrika niretzat, alde batetik, ikusten diez irudizek, festa handi bat, festa giroen eitzen dalako, eta Euskedin alde korri itxeko aukerie, bai batez be oso giro nien tarte eder bat pasatzeko aukerie. Nik esango nuke Euskal Herri Euskaldunaren aldeko herri gogoa jasotzen duen ekimena, eta gainera Euskal Herri osotik pasatzen dena eta aintzat hartzen duena. Ondo, eta asmoa neukon galdetzeko, badakizu 1980an egin zela lehenengo korrika, 82an bigarrena, hirugarrena 83an, ez dakit zu onganan noiz iritzi zen, baina bakit Nestor zu handik zatozela. Gaur bertan korrika induzula, ez kilometro gutxi. Ia, konta iguzu nondik nora ibizaren, ze giro aurkitu duzun? Gaur goizean berriro Nafarro garaian sartzen zen korrika, eta Arteseagatik Eugirako bidea egin dut, Esteribarren, 10 kilometroz, hori bai aldapa bera, aldan bera, eta oso giro ona ikusi dut, eta jendea oso gogotsu, ume pila bat, adinen ezberdinetako jendea bertan zen ere, eta eguraldiak, hortarteka lagundu ez badu ere, baina, jendetza bildu da eta oso ongi. Maika Telebista zurekin izan dan eta harrapatu egin zaitu, Nestor. Aitu, hortxe irudiak. Ezta?
Bai, hor nunbait. Hor nunbaiten. Kamiseta berde batekin. Kontatuko diguzu, nondik nora doan orain korrika? Bai, hori zen Artesagatik jeisten, Eguirako bidean, eta hor jende ezberdin batek hartu du lekukoa, peña ezberdin batzuek, Potxoka haur eskolak, ikastetxe ezberdinetako gurasoek hartu dute, eta gainera pentsa, kilometroak hor ere bita manatu behar izan dituzte, Jenteak parte ardezan, herritarrek parte ardezan. Eta, jendetza ikusi da bertan, eta... Ume altzoan, korrika. Horixe, bai. Bai, denetarik topatu dugu, eta, hor, tarteka abiadura moteldu egiten zen horrekin, baina gero berriro kamioneta, abiadura gehiago hartzen zuen, eta, hor txibili gara, eta oso gustora, eta oso ongi, eta paisaiak oso ederra. Benetan, irudi politak. Eta... Hala ere meritorik ezken du, Nestor, zure burura. 10 kilometro? 10 kilometro. Aldatuean badan, egin bidie, Bai, bueno. Ondo, nahiko izuie. Ilarski zure rekorra zein da ba. Rekorra. Ez bai, nik aipatu, irudi zoragarriak ikusten gauzela, eta batez be, adin ezberdinetako danok batuten garala hor, danontza zabalita hauen gauze bat dela, eta apurtxuet lotute Nestorrek erantzuten zauena, ez da? Hau bada nik uste dut metafora handi bat, korreki bada olako metafora handi bat, Euskaldun askontzat, Euskal Herriz bera zer izan beharko zan, ez da? Dinozu, zazpi lurraldietatik pasaten dan gauze bat, mugarik ez dena existitzen, gogoratu bidulakon, hiru administrazioetan banatuta dagoen herri txiki-txikitsu bekarala, eta zati gaizago ezin egin egiz dezan. Eta orduen, eta batez be Euskal Herria Euskaldun baten metafori, ez da? Eta danontza zabalita buena, adintanatako jenti partartuten dauena, eta egiz da, danok partartuten dulakon. Eta alde horretatik horreitzen ikuste dutala hain bereziz danontzat, badanok barruen sentitzen garelako, oso atsegin eta oso gustora sentitzen garelako atiek zabalita zulakon, eta batez be honek irudizek ikusitxe, hemen gauz Bilbon, ikusten gauz Elizondoko irudizek eta zeuriek sentitzen zuzu bai. Eta bada gauze bat holan lotzen gaitxune eta oso garrantzitsu edan gauze bat. Hori egie. Eta... Ez zuten erantzun errekorra, honegaz danaz. Ez da, librauko. Ez dako errekorrik. Kilometrotxo bat? Geizau. Abiadurin arabera. Bat, biru... ondo. Abiadurin arabera. Hori kontetakoa da, iruia... Urteren baten Donostin alde zarretik eta ingendun, eta astirozun zen gauzia, arek manifestazio bat emoten zauen dana bartan ezin egin, eta orduen ingendun nolako kilometro batzuk. Bai, lau edo zauzizien. Eta lehenengoz, akorduan daukazu? Ba, lehenengoz, karo, ez dakot akorduen, hau laro gaizen hasi de, lau urteren bat eukiko zaten lehenengokuen, bai, betirik partartu du, nik aldetu dut etxien, eta bai, guk, betira nik, sortu zanien ja ikastoligaz urteten hasi ginelako numetan, eta dakotak ordue, umetako korrikak eta ikastoligaz, gurasuek eta bai handik, holako festa handi bet, eta gero ja sartxu hau ezara nien, dantza taldekuekaz, eskualoik taldekuekaz, bai, zure bizitzako parte. Hori da. Egia da, irakasleek eta beti presentzia handia dutela korrikan, eta gure lankide iratik Donibane Garazin atzo egindako kale inkestan hori nabari da, asko irakasleak baitira. Aurrera! Litzateke zure bizitza euskara gabe? Euskara gabe, ez nuke egingo aurrera, besterik ez. Kilometro asko egin dituzu zergaitik? Zergaitik, horrek ematen digulako poza eta indarra aurrera jarraiteko euskara hizkuntza ofiziala bihurtu arte. Jarraitu beharko dugu. Nola bizi duzue euskara iparraldean? Ari gira, nik astuletan iriz lanean, behaz ari gira, garaike egitipietan eskuaraz ari gira, entzatzen gira, ikastoletik kanpo ere guneak atxamaitea, egia, aniz gauza badakizu, iten dira erdaraz, baina emeki, sortzen dira eskualdun guneak ere. Mantendu egiten da, euskalakari
gitxi baina sendoa daudelako. Eta zure egunerokotasunen euskarak ze pixu dauka, nolakoa da zure egunerokotasuna euskararekin? Ba, alde batetik lanbide daukagu, Andereño eta Maizua garelako, eta beste aldetik bizipoza, da, gure, bueno, ba, hori. Zenetako, nola, zene lanean ere eskuara sartzen baini, zene aurrekin, kastolan izan dira. Egun guziko, hala, enetako ez da problemarik hizkuntza horrekin. Ene bizian egun guziz erabiltzen dut, bai etxean, bai ene lanean, hala, eta aitzina amena handiak izan dira, zenta ikusiz, ene adinean ikusi ditutala ikastolako gure borrokak eta hemen iparraldean atxemaiten dut ala ere eta aitzinatu girela. Eta gehiegi ikastolari eta gehiago indarrak emanak izan bai dira eta ere haurtzaindegiak sortu bai dira eta gure inguruan ere gazteak hartzen bai dira eskuara, zene garaian ez zen horakorik, ordean ba. Enetako untsa bizitzen dut hizkuntzarekin eta hala. Egoera hobetu da esan dezakezu? Ba. Ogoita hamar azken urte horietan, bai, zinez, ba. Ni baiko ganiz, hala. Ez denak, ez dira denak hola, baina ni baiko ganiz, bai. Kusi baitut zinez, eta eskuaraz ikusten ditutaraik gaztiak eta bai, zinez, hala. Eta Itxabizitzen dut. nola bizi dezu korrikazuk? Itxoiten dut, bi urte guziz ez da aski. Emaiten du indarra, biztan dena, hala, ikusten ditualak ere, diendiak ez ditutanak beti ikusten, eskuarari bestirenak beti lotuak ere, eta hor ikusten ditut, emaiten du zinez, bai, indarra emaiten du, beharrezkoa da hala ere, indar hori, seur da, denen beharra badugu, seur da baietz, aba. Bizikinek ez, zeren eta uste dut nire bizi guzia iraiki dutala eskuararen ez gainean, baina inguruan bai, zenta alde batetik eskorako erakasle naiz, aspaldiko erakaslea, beraz borroka anitz eraman dugu ikastolak eta heda ziten hemen iparraldean. Gero gure ene familia eskualduna da, nik sortu dutan familia hasteko eskualduna da, beraz euskara da, ene biziko memento guzietan den zerbait. Nire ustez tristea, nik txipidanik ikasi dut euskara eta niri ematen dit posibilitatea egoaldera joitea eta nire etxean txenditzea. Niretzat euskara biziki importantea da, hemen iparraldean, Isibirutik heldu naiz, ikasi dut ikastolan, tipidanik, nire gurasoak ez dira euskaradunak aldiz. Eta euskara biziki importantea da, hemen behintzat garatza importantea da, jakinda hemen ez, eguneko aski txikia dela ez, euskaradunetan, eta korrika biziki importantea da hori edatzeko, sinpliki. Zaila, ni Angelun bizi naiz eta kostaldean oraindik barnekaldean baino zailago. Ekitaldiak antolatzen ditugu euskara gehiago mintzatzeko, baina egia da eguneroko bizian ez dugu asko erabiltzen. Gaur egun egoera txarrian, bai. Gero eta jende gutiago hitz egiten du eskoraz, gero eta jende gutiago daki eskora. Beharrik badirela ikastolak eta gau eskolak, eskora pixkat, eskoraren eina pixkat altxatzeko. Baina hor beharko da indar handi bat egin eta segitu indar egiten, bestela hemendik zenbait urtera eskora galdua dugu iparraldean. Hor kasuen behar da. Hori serioski hartu behar da eta eskora ez badugu galdu nahi sekolako indarra behar da. Sehaska ikastoletan eta aeka gau eskoletan, hori ez da dudaik. Eta hortik etorriko da eta hor behar da indarrekin. Korrikaenetako da biziki mementu unkigarria, zeren eta nik hemen ikusten dut, ni ez diz hemengoa, ez diz erriuntan bizi, baina hemen ikusten ditut eskualde guzietatik heldu diren jende batzu eta usaian ere gutxi gauza eskualdunetan eta ikusten direnak ere hemen ikusten dira, beraz biziki errikoia da, besta errikoia da eta unkigarria da, hala. Uros eta pozik eta
besta egiteko gogoa eta nire aurrekin eta denekin partekatzeko momentu bat. Hori txikitadik egiten dugu ez, ikastolarekin txikitanez lantzen ginuen eta emozioarekin eta postasunarekin bizitzen dugu bai. Korrika nik lanian. Baina ilusioa ezin bat ingaztu lanian arituta bera. Bai, ilusioa noski. Hor gaur ikusi dutan korrika hori hemen Donibane Garazin animaleko jendea izan da. Eta sekolako jendea eta sekolako gazteria eta horrek emaiten du kuraia, ematen du itxaropena, etorkizunari buruz, bai. Ez dugu oraino galdua eta hola segitzen badugu irabaziko dugu. Urtengo korrikak ikasleak ditu omendu eta lehengo egunean ere aipatzen genuen, ez da ikasleen esfortzua eta ahalegina, bai denboran, bai diruan eta doakotasuna zen aurtengo korrikaren aldarrikapenetako bat. Baina bideoan ikusi dugun bezala ofizialtasuna ere hortxe dago Euskal Herriko hainbat lurraldetan, iparraldean eta Nafarroako zati handi batean ere hala da, ez da, Nestor? Hor dago Euskararen legea. Bai, horren inguruan, esan, egia dela Lapurdi Basen Nafartazio buruan Euskara ez dela ofiziala, Nafarroko mendialdean o iparraldean badela, Gipuzko, Bizkaian eta Araban bezala, baina esan behar dugu hor ere, ofiziala bada ere, Euskaraz bizitzea erena oraindik kostatu egiten dela, orduan, gero hor Nafarroan badakigu ze legea daukagun, hor dagoen indarrean, Baskoentzaren legea, eta horrek zatikatzen gaitu, Euskaldunok, hiru eremutan, eta bizigarren eremuaren arabera, eskubide batzuk aitortzen zaizkigu edo ez, orduan, mendialdean edo iparraldean Euskara ofiziala da, baina paperean gero praktikan ere badira hainbat eta hainbat zailtasun. Gero Iruña herriaren eskualde hori edo zonalde horretan eremu mistoa deitzen diote administraziotik, eta horrek aitortzen dizkizun eskubideak errotulazioari dagozkionak dira, edo ereduan ikasteko aukera, eta azkenik ere administrazioarekin ere Euskaraz hartatu izateko eskubidea hor jasota dago, baina gero hori praktikan ez da bermatzen. Eta gero Iruñatik hegoaldera esan dezakegu, hor ere gaztelera dela hizkuntza bakarra. Orduan, bideoan ikusi dugun bezala, nik azpimarratuko nuke urte luze hauetan urratsak eman direla, hori ezin dugu ukatu, baina beti ere urrats horiek eman direla herri mugimenduari esker eta herri ekimenei esker, eta hor aipatu dira ikastolen proiektua bera, helduen Euskalduntze eta alfabetatzearen proiektuarekin euskaltegiek bete duten papera, beraz urratsak eman badira, beti izan da herri mugimenduari esker, herritarrei esker, administrazioen partetik penaz jasotzen dugu horretan laguntzarik Euskaraz bizi izateko edo Euskaraz bizi bide horretan urratsak eman izateko. Eta ematen du oraindik urteetarako borroka daukazuela horretan, ez da? Hori ze, badirudi, daukagula, dugula denok, Euskaldun guztiok, eta horretan gure ahalegin egin behar dugu Euskaraz bizitzaren aldeko autu hori indartu behar dugu noski norbanakoen gandik hasita, baina modu kolektiboan ere, eta nik uste korrika bera ere hori irudikatzen duela, Euskaraz bizitzaren aldeko autu hori indartzeko balio behar duela. Zalantza barik ganera, da ganera bitu zeri buruz berbetan gabiltzen. Euskaldunen nahi eta ez dakot aukerarik euskaraz eskatzeko, eskari bat eitzeko ez dakiz zeri buruz. Gero, non jaizoten zaren arabera, kontroetu zero nahi elako onbitu, esaten da bien, zeunki garriz da, hemen gauz danok, hori behar da. Behar dugu sentitu, nahi bakarrik, hemen talde handi gara, danok sentitzen du berdine, bai gero zez berdinean, bermio baten jaizotie, danak euskalduna eziena ez dauena arazorik. Egiz da, danak euskaldunet izena ez dau arazorik, nire adineko jentientzat, gure gurasuekin jauin lan dana gaitxik bai. Da lanien jarraitu behi dule, hori galtzen dulako, hemen emoten dagoelako dana eginda dagoela, eta ez dago, inon laguntzerik ez dagoelako, bai kontu da, hasi, azaltzen zu, kanpotar bateri, ze pasaten den Nafarroan adibidez. Eta orduen, ni azken urtietan bertan bizi nahi bai, zu ez lanetik etxera, eta ez dut ikusten nire lana, nire telebistakati ez dalako, nire izten antena bat ez da bilako jartzen, eta esaten zu. Aber bai, zer eskatzen gabiltz?
Zeskatzen gabiltz, ez? Euskaldunekara altxor bata zaindu beharko zan, ganera guztiz kontrakue. Hemen danok arrotute hizkuntzie indo-europeu ez dakigu lehen ondit atorren jatorrez, hau altxor bata, eta zer gabiltzitzen. Zaindu beharrien guztiz kontrakue, ez da ulertzen olan, kanpoti behitute, ez da bat ulertzen. Orduan esatezu, barratu bizitze oso gogorra da egunerokue dalako, egunerokue. Bai, bueno, borretan jarraitu bidule, geurie da azken batien eskubide bat nik uste dela zure hizkuntzan hitz egitea, edo izan beharko leuke behintzat. Hori da, eta horregatik igual agian, egune ez ofizialetan edo mistuan, azkenean ofizialare ez da hor, alegina handiagoa da, ez da ikasleen aldetik, egin behar duten esfortzua, ze, azkenean, ofiziala den aldetik, motivazio batzuk ero egon daitezke ikasteko. Bestentzatez, euskaldun sentimendu hori, ez dakit, ematen du, badutela plus bat edo... Bai. Bueno, korrikak balio digu ez, nolabait, euskaldunok garenok ere, nolabait, arrotasunez irteteko eta esateko euskaldunak garela, ez, egunerokotasunean bigarren mailako herritarrak garelako, ez. Indarrean diren hizkuntza politika horiek eragin da. Orduan, bueno, halako ekimenek horretarako balio dute, ikusten duzu jendea nola irteten den, lotxari gabe, euskaraz bizi nahi duela esanez, erranez, eta, bueno, nik uste dut, bide horretatik jarraitu behar dugula korrika, baina gero korrika pasata ere, ez? Bestela, bizkat, aldaketak eragin ditzagun eta aldaketak eman daitezen, planu guztietan. Bestela, gero egunerokotasunean topatzen dugulako zin garela euskaraz bizi. Administraziora joan, epaitegira joan, komunikabideak ikusten dugu, zein den bizi dugun egoera, esparru guztietan, ikusten ditugu ze trabak eta oztopo dauzkagu. Horretarako hainbat proiektu martxan dira, Euskal Herri osoan, Nafarroan ere, eta horiek indartu behar ditugu eta horiek bultzada eman egoera hau irautza aldera. Eta horixe, administrazioen partetik ez gara ezer jasotzen ari, eta beraz, herritarri bidez egin beharko ditugu hori bultzatu eta hori aldatu. Bai, nik uste danok izan bigarela konstiente bai, hemen batzuk trabatako zielako lege aldetik, dorduen oso nabarmena da, bai, trabarik ez dakona lege aldetik, oso nabarmena da bai, euskaraz ezin garela bizi. Ezin zara zuen lekutara eta euskaraz egin zure bizitza oso eguneko egun. Bai, nik nire txien da, nire lagunekaz eta nire lanien zorionez bai. Bai, gero zuen geuse bat eskatzen, joan denda batera, joan ez dakinora, eta orduan esaten zu, bueno, ez daudan nahin jebez, hemen ez dakinik zer dan ona edo txarra, hemen trabatakonak oso konstienti dalako lanien jarraitu bidagona, eta beste danak oso konstientik arelakon euneko eun, eta nik erabakitzen duten momentura arte Euskaldun izateko eskubide dakotela, eta orduan jarraitu bidu. Esparru asko daukagula irabazteko. Orain, Nafarroan dago korrika, badakizue, eta lasterketan, uste dut, Jon Sánchez dagoela, ekako komunikazio arduraduna. Jon? Kaixo. Bai, Gabon, Jon, zelan? Ondo, hau txarru, baina ondo, gustora. Seinale ona izango da hori. Sorionak, ez da? Zelan dabil korrika Nafarroatik, ja, laugarren eguna, korrika abiatu zenetik? Bai. Ze valorazio egingo zenuke? Hombre, valorazioa barrutik eginda, esan dezaket, izugarrizko emozioarekin eta bizitzen ari garela. Jende aldetik egia da gu eskarela egon 24 orduak, prentsakoak, joaten baikara, egunez joaten gara karreran, eta egia esan, hor egon dira leku batzuk izugarriak izan direna. Bastanen egin diguten harrera izugarria izan da, atzokoa Iruña herri guztian izugarria izan zen ere bai, eta bueno, oro har, Gipuzkoan ere, noski, hasierako kilometro horietan ere oso harrera ona, eta gu oso pozik, bai. Ezin Gipuzkoa aipatu gabe utzi, Jon? Bueno, eta orain Gasteizek ez delako pasatu. Eta orduan, aipatzekoak Iruña herria esan duzu, ez da, harrera berezia, gero badakigu festa izan zela, atzo ere horrela kontatu ziguten, eta gaur Baztanaldea. Bai, gaur Baztanaldean izan gara goizean. Goizean guk hartu dugu Elizondon, eta Elizondon hortxe bertan gainera Baztanaldean galezean hartu dugu, eta hor jende pila bat zebilen. Baina gero herri joan gara, eta oso herri bakoitzan gainera hori herri guztiek, Baztango herri guztiek hartu dute, baina baita ere noski korrika pasatzen herrietako jendea izan da bertan,
Artesia portuan zehar, mendatean zehar, nik oso metafora politia ikusten duen hor, etengabe egon dira 30-50 pertsona artean, eta artesiagoko mendatea ezagutzen duzu bat, hori jakingo duzuen nolakoa den, ze gogorra den, eta 30-50 pertsona artean egotea etengabe, hori iruditzen zen izugarria. Hori ikusten zuen Euskararen normalkuntza metafora, hor beti daude batzuk inkondizionalak eta beti egongo direnak tiratzen. Eta horiek beharrezkoak ditugu. Hor korrika, hor oso metafora politia izan da gaurkoa. Eta, Jon, metafora horrekin, segurazki jarraituko duzuela aurrera bidean, norantza joan da korrika edo non zaudete orain? Bueno, oraintxe bertan, korrika, Artesiaga eta gero, Eugi aldera egin dugu, eta hortik ja Nafarroako lineetara. Hortxe, sartu gara, ibili gara Otsagin, eta bueno, Abarre gainean, Euskal Herriko herririk altuenean, hori Abarre gaina, Otsaginan joan ditzi gara, eta guk Otsagin utzi dugu, eta Otsagin ere harrera politia egin digute. Otsagin ezagutzen duzuen ontzat ere, hor herri politia da, eta oso gozada bat izan da, hor bertan korrika egin dugu, jasan dugu disfrutatzen agoaz. Hantxe, gelditu dugu kotxia, eta korrika egin dugu herrian zehar. Eta imaginatzen bihar ere, Nafarroan jarraituko baitu korrikak lana izango duzula? Bai, bihar tokatzen zaigu beste paisaia bat ikusiko dugu. Gaur egun guztian zehar ikusi dugu elurra, eta bihar ja bagoaz lur lauagoetara, bagoaz hegoaldera, eta bihar ja tuteran eta hor, beribera guztia, eta Nafarroako hegoaldean ibiliko gara bihar. Ba, animo, biharko egunerako eta Baionarako ere. Jon, eskerrik asko zuri eta zorionak egindako lanagaitik. Oso nizurine, agur bat, ilazkiritan ez horri, hortik da hiltzala. Eustetxuan nahi zuten, ondo pasateko zein bidi emoten zuen. Bai. Nik hemen eskatu dutelako, furgonetan leku badaun iban, onde esan duztie, horretarako izen emon bide eta itxaron luzaruen. Bueno, lortu zuie batzuk. Animatuko zara. Ederto pasateko eta nik esan zorizonaka ekari lortu zuielako Jon, eta zebe bakarri lortu zuie, lelomokotik, azkenera, ze zabaltasun daun lortuten korrika, ze leku danatara iristen da, ezagune da leku danatan, eta jenti parte hartzen dau, eta zeuek zauzien lortzen zegoen lanagaz hori dana, orduen hau pasuek eta ederto pasateko. Gustatzen zait, eskerrik asko ilazke, ederto pasatuko dugu. Gustatzen zait gainera aipatzea hori, Aekako jendea, hor gogora dezagun, hilabete pila bat direla, aurreko batean galdetzen zidaten, noiz pentsarete korrika prestatzen? Eta, korrika 18 bukatuko da, eta korrika 19 prestatzen hasiko gara, noski. Eta hori gogoratu beharrekoa da, zenbat jende dagoen horratzetik, zenbat pertsonak lan egiten duten Aekako irakasleak, baina bai Aekako ikasleak, kasu honetan gainera are gehiago aitortu beharrekoa aurten, 18. edizioan ikasleak direlako menduak. Eta hori askotan uzten dugu hor aipatu gabe, baina jende asko dago horren atzik, eta nik uste dut hori ere gogoratu beharrekoa dela. Bai, Jon, hitz horiekin geratuko gara, ez da Aeka osoaren lana dela eta fruitu dela korrika, eta Euskal Herritor guztiona. Eskerrik asko, Jon, eta animo. Hori da, aurrera korrika. Gero arte, agur. Bai. Bueno, Jonekin hitz egin da gero, tartetxo bat egingo diegu iragarkiei, eta laster baten hementxe gara. Lengoan ere esaten genuen, ez da, Aktin ingenieritzakoek aplikazioa egin dutela telefonorako, atzo erantzun genion lehenengo galderari eta bigarrena bota genuen, eta gaurko lagunoi egokitu zaizue bigarren galdera horri erantzutea. Ona galdera, adi. Nork diseinatu zuen korrikaren lekukoa? Eta 3 aukera, Jorge Oteizak, Nestor Basterretxeak edo Remigio Mendiburuk. Tik-tak, tik-tak, Iaski. Remigio Mendiburu da. Iaski. Non irakurritzen ukidot. Oteiza ez, oso ezaguna izango zelako, eta danosakingo gentuelakon, eta ez esan zu Nestor. Nestor. Ta Nestor ez, nik Nestorren danak itxelakon, eta ez. Eta ez. Holanda, 1980an Remigio Mendibururi eskatu zioten lekukoa egiteko, berak egin zuen, eta gero, 85ean, 9. korrikaren atarian, lekukoa nahiko erabilia eta zegoen, eta Aekak erabaki zuen San Telmo museoari ematea. Antxe badanok ikusi ahal izateko. Eta orduan,
Joan Gorritiri eskatu zioten haren pareko, haren berdin bat egiteko. Pas gaurrera ditzen duguna. Artelan txiki bata, dakolakon, gero ze mekanismo dakon sartzeko bai mezue eta roskan. Ondo dakizuzuk hori, Iaski. Ondo dakizuzuk hori. Ez tezakin Santelmon dagoena? Bazuguna ikusten. Hau, Inglaterrako erregin tronulez. Handa, Westminsterren 1000 urte dakoz, baguk lekuko erabilitzean Santelmon, ondo. Eta gure lekuko hori, zeuk eukiuzu eskuartean. Bai. Hori ez da gutxi. Bai, eta zabaldu azkenatan, eta urduritasunez ezin zabaldu, azkeni lagundu dozkoian zabaltzen, eta oso unkigarri, oso. Bai. Eta hortxe ditugu Iasko, orain dela urte biko irudiak, 17. korrikakoak. Eta jendetzi batu zen, Donostin. Bai, hor, gu goizien batu ginen urtera itzen du lakon lankidiek, Miluzeko lankidiek kilometro bat itzen du, hor egunin bebain gendun, eta gero sekretu edal ez beti, zintzulez esan, zaukidatzi zune, azken minutura arte, bajatu ginen bulebarrera, hor negarrez eta botx-bari geratu nintzen. Karo, bajatuten gara, azten da jentie sartuten inguruen, eta lehen esaten gendune, adin ezberdinetako jentiek, umiek, gurasuek, amuma, katxitzek, eta dinozu. Eta danokara hau. Eta honek batuten gaitxu, sentimiento batek batuten gaitxuz. Eta hori izan, eta hori baino indartxo ez dut uste zer dagoenik. Eta, momentu horretan, hor ja negarrez hasi nintzen. Paulek edurrera izan montzonien, hasi zera, zer da hau, dardakadan. Da gero ja, zeuritoka datzunien, konturetu nintzen negarda barre, umien moduen. Barreka, pozik, da konturetu negarrez nahu, ezin dute utxi hau. Eta batez be momentu horretan, eta gero batez be irakurteko momentuen. Nik hori akorduan daukat, zeure abot zurratu hori, negarra, posa. Irakurteko momentuen jantiek, urduri zauz, ez, ena urduri. Eta nahi nintzen egon erduri, eta gozatzen nintzen momentue. Eta momentu baten esan duten neure bururi. Abotxasun da, abotx bari nau, dazi berbetan eta ezin, baina ez, negarrez nau. Bai, amesetan moduen, kanpotik ikusten zuen nien irudi bedaino zu negarrez hau, ez da konturetu, oso unkigarriz, eskerrak emon, aekako arduraduneri, gutan pentsati garren, bai, hau hori batalako eta gozatu ingen du lakon. Bai, hori momentu ja betiko gebretzat. Hori da, berezia. Eta jakitearen noiz joan zitzaizkizuen ez dakit, edurne edo... Edurne del mertxe, izaten die. Da izen zen, ez asko harin hau, olako... Asmu esan gugaz batuko ziela, kik eta bizo batuko garela, korrikari buruz berbaitzeko, korrik asko dela, eta gure eritziz, eta dauzela hartuten eritzi ezberdinek, jente ezberdinenak. Eta, ia guk ze pentsaten duen, eta ez dakiz zer. Hor dokumentalean ere parte hartu zenuten, eta... Da, junginen da esan dozkuien, zuek, eritzirik eta ez, zeuk idazko zuie olako... Mesua. Bai, kike gazolan harremanetan onzien e-mail bidez edo, karo, ni hartu nabian, desanaten, tordun geratu ginen bizok, kristono hori, kik eta bizontzat, bizok bizidulakon, bizok sentitzen dulakon hau, kikek pasinio apakon euskari dalakon bebai, eta orduen izen zan apurbet, zerin bidu. Da, askotan esaten dunez, da, zeo zer, gero nik uste, magiko izan zen pasan urteko edo bai, ez da? Hau bai, bide bardinetitu etorreitzi joneri horre gorantzizek eta zorizonak emondanari lekona eta irizti lortu dagoelakon, bai, egizko izan zen, lehmi bai, euskalakari, eta dinazu, maite dugu, ondo pasatzen dugu, geurie da, desan duen, hortiz hobi du. Izen bide zeo zer baikorra, izen bide zeo zer danantzat, eta izen bide, euskalakari berba honegaz zer ikusi dakona, euneko identifikatzen ginelakon danagaz. Eta torduen apurtxu etortik, karo. Biok jarri, sustoa pasau, bai, hau kendu, hau bai, hau ez, hau politzera hau ez, hau bai, da taulan ingendun. Eta hola, eta mezu ederra, bota zen duena. Bai, geratu ginen apurtxu batez be Trebinun izen zen, pasan urtein sartukerie, da gogoratzen dago sartukeran, da inozu, zelan duen hori, orain. Zugi datzizun mezu bet, sartu, da gero jentik ikusten zauena, esan zazuen lankidiri eta bai, zeuen bitartez eta dinozu internetean sartu, aber non dituen korrikie ikusi irudizek eta joantik hartzen hauena, ume batek, edo gaztiek, edo baten mezu egon. Etxetipe, ze politxe, etxetipe negarrez. Da urton, beste horren beste andoainen sartukeran, mezue, ze momentu unkigarrez izan dan, para dana punten,
Dan 100 eurorik, hemen ez hasi negarrez, ja amaitzu delako. Bai, bueno, esan zaten Kikeri. Kike, kostako datzui. Horetuten hortaungo eri. Esan duen, bizo geratu ginen. Ze politxe izen zen, eta ia beste horren beste lortzen den, eta meti gorantz, aldatz goran etengabe esun bigara. Hori da. Bai. Bueno, ni akordetan hasta, bai, emozionatu egiten segida. Gero behien jentasko negarrez, bai, kar ikusten gendun dana, da danak, gero jenti eskarrak emoten mozuk, emoten ze politxe da hau, bai, behar gendu nolako danok lotzeko loture bat eta izen zen. Nestor zuan egon zinean, ikusen nuen aukerarik... Bai, han bertan izan nintzen, eta azkeneko kilometroak egin nituen, eta bai, ikusi nuen hori guztia. Eta egia esan oso unkigarria izan zen, eta kriston jendetza, eguraldia aparta, eta oso giro oso ona. Bai. Bueno, horixe dana etorri da aplikazioaren galdera dela eta ez dela, eta ederto baten erantzun du Ilaskik, eta biharko ona 3. galdera. Esne beltzak egin du Korrika 18-ren kanta, hori badakigu. Bai, badakigu. Hori badakigu. Bai. Entzun duzue? Bai. Ta, gustatu? Hombre, bai. Animatua da, hori beharrezkoa da, Korrikan beti animatua izatea. Derrigor esan behar, ez da, gustatu zaizula bestela etxean. Bai. Eta ganera gustatzen daztena. Eta animatu izan bide Korrika... amaitxu ingotzut programia, azkanean. Korrikako kantie, gogatzen zari, amairuku Ruper, Mikel Laboa eta zer zantzorkume bai. No, eta danak. Bueno, honaz ezin zein korri ez dantza. Bai, niri pila guztadazten be, bai. Iruditetan da, kanta danak oso natizela baina igual korrikarako, nik gogoratzen dute, korrika horretan, kotxean joan nintzela prentzan, eta korrika egitekoan, herri txikietatik eta gabaz, esan erreza. Eta orduan 12-garrenekoa jartzen genuen, Fermin Muguruzarena. Baina gerora, kanta hori entzun eta, zelako polita dan. Bai, iruditzutaz neure, bai, oso politxe, bai, hori izan kritika bakarretanak esaten, ez oso abesti politxe, bai, ez da korrikarako. Dortutik aurrera ja martxoso zundiz gauzek, bai. Esne beltzaren korrika kantaren leloa. 3 aukera, bagoaz korrika, egizu hitz, herri zahar, herri berri, bagoaz korrika, eman euskara elkarri. 2. aukera, bagoaz korrika, egizu hitz, herri zahar, herri berri, bagoaz korrika, eman oskada elkarri. Eta 3. bagoaz korrika, egizu zintz, herri zahar, herri berri, bagoaz korrika, eman euskara belarri. Horixe, pentsatu eta biharko gonbidatuei galdetu egingo diegu. Eta orain, aurrera egingo dugu, eta badugu atzo arratzaldean, Maulen, gure lankide Iratik egindako elkarrizketa bat. Misel Etxeko Parri egindakoa, benetan gizon maitagarria, eta lan ederra Irati lankideak egindakoa. Zein garrantzia du euskarak zure bizitzan? Sortu nintzen Gotaini Irabarnen, eta goizuntan kafe bat edan dut amarekin, eta euskara ikastaldi, goi maileko ikastaldi egin dut amarekin goizuntan. Eta gero jautzi naiz Maulerat, eta beti kontatzen dut, suerte pixka batekin, zenbat denbora ezartzen dudan, frantsesezko lehenbiziko hitza egaiteko. Batzutan, eguerdira iristen naiz frantsesik hitzik eman gabe. Batzutan 5 minutu aski da. Eta orduan egun goibela izaten da. Batzutan eguerdira ino ez dut hitzik frantsesez egaiten. Bano haregi bila, ez nun nahi, euskaldun batera, arrain bila, bano medikura, euskaraz, eta hortan garaipen txikia. Zure egunerokotasunean ze indar dauka euskarak? Euskarak bultzatzen nau eta atzetik, eta tiratzen aurretik. Azkenik idatzi du pastoral bat euskaraz, eta izan da niretzako euskara ikastaldi bat, nik ikasteko. Horoi, oartu nintzen nintzela idazle, bena bai euskararen ikasle betikoa. Eta nola azalduko zenuke gaur egun iparraldean euskarak bizi duen egoera? Goizanko 8etan frantsesez lehen hitza egiten duenean, eganen dizut goibel, mena goizuntan, bi gauza eguerdera ino enin hitzik frantsesez erran. Eta goizuntan zen korrika pasatzien Maulen.
Orduan pentsa euskararen goera iparraldean, da tope. Arrosa, xuria, hortzadaren kolorekoa. Gaur bai, ezta? Gaur bai. Bihar ordea agian berriro ere iluntzera joko du? Agian, egun batez, jaikiko dira egiazko xeberotarrak. Bena ez tirano arrotzen ohiltzeko, bena bai, besten artean bizitzeko. Kulturalki beti onartuak gira pixka bat Euskal Herriko baratzea, pastoral eta maskara da, asumitzen dut. Baina, bestetan beno, edo bezain gaizki gaude ere bai Euskara aldetik, estatistika mailan. Gero paratzen bada dinamikeri, orduan dinamika polita dira. Soitako ikastola hemen onduan, ez da inoiz orain bezain edar eta gotor eta sendo izan. Orduan, agian, egun batez. Nola ikusten duzu beraz euskerak izango duen garrantzia etorkizunean? Senditzen ditut, dinamikak aipatzen ditut, zeren korrika egunean beti dinamika eri. Biharamunean hori pastoral biharamunean bezala, beti bada halako belzkura bat. Baina, haleike zerbait biziko da, aldatuko da eta espazioak aldatuko dira, mena haleike etxean galtzen ari dena, egin plazan batzuten galtzen, irabazten da, eta gero galdu ditugun espazioak, estatuak eta hola, sortzen ditugu. Gau eskola hor da, Xiru Festivala hor da, badira 11 gauzak eta euskararen presentzia bermatzeko eta gazte eta aurreri erakusteko euskarara maitzetzeko eta erabiltzeko egin dela eta ez errespetatzeko. Esan duzu gaur egun politia dela euskerantzako iparraldean korrika pasadarako. Nola sentitzen zazu, nola bizi izan duzu gaurko eguna? Zankoak bero, burua beruago, eta bihar zankoak gogorra eta burua ageriko. Menan, haleike biltzailea da korrika denetan bezala, eta zuek suerte duzue, jarraitzen baituzue egunero, eta 10 egunez hola jendeak herria Espainetan, hein hortan, euskara lekuko eta oinarri, eta hori ez dut ikusten beste egunetan ez, beste astetan, eta beharrik badugu olako baterien kargatzeko beharra. Nola sendituztea egin dituzun kilometro horietan? Oso ongi zeren ikusten duzi Siberua ezagutzen dizienak, eta garazitik heldu eta oskase gainean, eta gero gain behera muskile baino. Orduan fizikoki gain behera. Beti polita da, eta bi argazki ziren, agian segur zuek hartu dituzuenak. Bazen xuri eta beltz bat, goiko mendiak eta kolorekuak, beheko mendiak. Eta hori ezpada zoriona, eta ni lekukua eskuan hor munduko nauzi etaik nintzen. Azaldu duzu Xiru Festivalak garrantzia duela euskararen bultzada horretan. Zer da Xiru Festivala, noiz egiten duzu eta zein helburu du? Xiru Festivala 24. urtea aurten egiten da beti erramu asteburuan, gene baita korrika iristen den asteburuan. Ez da oso geukia, baina irauten
eta iraun nahi dugu ere bai hortan, eta gure helburua da animatzia hegoaldeko jendea, eta funtzionatzen du. Baina nire auzo lehena euskarazari ez dena horren biltzia helburu, eta batzutan funtzionatzen du. Ez da kultura edo arte ekitaldietara hurbiltzen, baina xirura bai. Ez da euskaraz diren ekitaldietara hurbiltzen, baina xirura bai. Eta zer entzuten du, Anderli Pus, Jon Maia bertsolaria, eta aurten pastoral bat ikusiko du, eta ezagutu ala ez ezagutu, baina hurbilduko da. Eta hortan txinesten du, pitaka egiten den urrats horietan. Zein ekimen egiten dituzu euskara bultzatzeko iparraldean honetaz aparte? Zuinek? Zein ekimen egiten dituzue edo zer egin duzu orain arte, lehen esan didazu dokumental bat egin duzuela, lehenengo aldiz euskaraz iparraldean? Hori da, badugu Xiru Festivalako tainen, eta maulen badugu kolektibo bat, artiste kolektibo bat, hemendik deitzen dena, eta jaz egin genuen filma bat, 2011an, jadanik. 12an estrenatu genuen, Xora filma. Xorakeri bat nahi duzuna. Mena lehen fikziozko, etzen dokumentala izan, mena fikziozko filma bat, xuberotar batek idatzia, xuberoan ekoiztua, eta gehiago dena, eta hobeki dena, auzolan ez egina. Produktorea ginen eta aldudarak bideoa, hemengo bideo elkartea, arte aktivista, eta auzolana Durangoko baleuko produktoraekin, eta gugatik eta sortu da horako dinamika pixka bat korrikan antzekua do bai, guk asmatzen ez genuken dinamika sortu da. Eta zer zen ekoizpena, filma, luze metraia, xubereraz, eta ez da inoiz eginik izan iparraldean, nabita Frantzian, filmarik, luze metraik euskeraz. Eta horrek ireki dituen bidea oso ez ginuen neurtzen zenbateraino ireki zituen. Zeren adibide bat, banatzaile izateko, etzen banatzailerik. Ez berda Parisen eskatu eta hori ez dakit, Sarkozy ez, Hollande edo ez dakit. Ez, aldudarak bideo jarri da banatzaile gisa, desmartxak egin, eta banatu du filma. Eta hori ofizialki, zineareto ofizialetan, banatu ahal izan dugu, lehen biziko aldiz filma bat euskaraz. Eta hortan, iduri luke beti badela zerbait bide berri urratzeko, eta hortan hori senditu dut azkar. Esan liteke aktivista horiek erekiko dutela iparraldeko euskararen etorkizuna? Bai, artik bista edo arte aktivistak, eta nunbait bai, bagira iduri zaite, realista den maneran ikusirik, gutiengoa absoluto bat, baina gutiengoa horrek duen dinamika, gehiengoa anitzez gehiago balugu batzutan, eta ikusgarri izateko, eta bizi garela izateko, erakusteko, eta horrek balugu du anitz. Besterik ez, mila esker. Zueri. Hori etxek Michele Txekopar musikariaren berbak, eta atzean Xora filmaren irudi batzuk ere ikusi ahal izan ditugu. Baina lehenago geratu gara horretan, ez da? Ilaskik eta Kike Amonarrizek izan dutela ohorea mezua idazteko, eta agian egun ematen Euskal Herrian euskarazek izango du ohore hori, Nestor, eta zuri egokituko zaizu mezua idaztea. Eta bakit ez dela galdera erreza erantzuten, baina holan ze ideia nagusi edo jasoko zenuke mezu horretan? Bueno, esango dut, orain Euskal Herrian euskaraz antolatzen ari dela Euskaraz bizi eguna, korrika pasata, hori izanen da apilaen 13an, eta urten Euskal Herriko ekialdean ospatuko dugu, Agoitzen, hain zuzen ere, eta hartu dugun leloa izango da, ez zaitez espaloitik jeitsi Euskaraz bizi. Bai, orduan ikuste, halakorik tokatuz gero, bide horretatik joko nukela edo joko genukeela, ez? Ez zaitez, espaloitik jeitsi euskaraz bizi, ez? Piskat igual hori azaltzea ongi legoke, eta esan, askotan euskalduno gertatzen zaigun kontu bat dela, ez? Espaloitik jeisten garela, hau da, erdaldun batekin topo egiterakoan, edo euskalduna baina erdaraz egiten digunarekin topo egiterakoan, nolabait espaloitik errepidera jausten garela, eta orduan
Hori dela eta, horixe ez gaitezen espaloitik jaitsi eta euskaraz bizi gaitezen eta nik uste bide horretatik nolabait euskaraz bizitzaren aldeko autu hori indartze aldera hortik joko nukeela zehoseri daztekotan. Orduan, nabizua beti argia piztuta izateko eta adi ibiltzeko, zer egia da errastasunez egiten dugula erdarara askotan. Alanda de amaieri falta da. Olako, jentez gainez kabazau, zeo zer irakurten inbizulakon, taupagu hori ezin falta. Hor batuten doran, emoten dagoen energi horrek, merezi dagoelakon geure buru izatie, haupagu, hamen gauz. Ta bakoitzak hori, nik uste dut, bakoitza da bilen lekuen ibilitze bai, jartzen zule fokuek zeuk ikustezu leku ezberdinetan, ez da? Esaten gendun, ez dakit, batzuk mezu positiboa atara bidu, beste batzuk inozu, honetan nabil lanien, eta kontuz, argize biztu bai, hau dana ez da barreitzeko kontu eta hau txarto daue bai. Nik uste dut hemen danok abiltzela lanien, esparro bakotxian, ganera esparro ezberdineko bidiez, eta bakotxak tira inbidau, beran lekutik, irurok abiltzirak leku ezberdinetatik, dordun dino, eta bakoitzak ikusten dau beran leku zein dan, eta ze mezu emon bidauen, ez da? Bai eurokorrien, haupagu. Haupa Euskal Gaintzan gabiltzen danok, danona behar dagoelakon. Eta danok batera, hemen elkarlanak sortzen hasi bigarelakon. Nik uste dut, ezin jule itxaron gehiago, hemen danon beharra bidulakon, eta lan handiz eitzen dau bakotxa leku baten, eta hortxe geratzen da, isla modukuekara danok. Da nik uste egoera danagaitzik bai, hasi beharko gara lolako harremanak eta sariek sortzen gaur artien, eta indartxu eitzen duen landana, hemen jente asko dagoelako lanien, jente osona, eta haupa gu esateko aurraren bidulakon. Nestor, orduan hori mezu potoloa botata gero, olako esaldi potente bat pentsatu beharko zenukete, haupa gu, haupa Euskalgintza, haupa... Bai, baina, horixe ez, euskaraz bizi horrekin ere hori esatera goaz ere, eta bide horretan ere esateaena, Euskaren alde egotetik, Euskaren alde egitera, ez? Animatu behar dugula jendea gero eta gehiago izan gaitezen, eta bultza benetazkoa izan dadin, eta aldaketa orokorra eman dadin. Hendik uste dut, eman Euskara elkarri mezu horrekin ez da pixkat horixe zabaldu nahi dela, ez? Euskaraz bizi behar dugula. Euskara eman bati, besteari Euskaraz entzun, Euskaraz ulertu, eta Euskaraz bizi. Orduan, agian, ez dakipa, egokitik dituzko zaizue aurten, ez dakiguta, hori sekretua izaten baita. Badakizue, lehen izan gara, Jon Sánchez, AEK-ko komunikazio arduradunarekin hitz egiten, bera lasterketan zegoen, eta lasterketa inguruan, karreran bertan, Irati dago. Gabon, Irati? Gabon, bai. Haupa, nondik zabiltzate? Duela gutxi izoa pasa dugu. Izaba pasatu duzue, eta ze giro gaur ibilbidean, Jon Sánchezek kontatu digu pizka bat, zuek zelan bizi izan duzue? Guk eguerdin partean Meskiritzen hartu dugu txanda, Nafarroan hainbat herri zeharkatu ditugu, eta egun berezia izan da egia esan. Erraldoiak izan ditugu bidean zehar, Barainango talde batek iaz herriko festetan lortutako dirua arekara eta euskarara bideratzen nahi izan du, eta kilometro bat erosi du, eta Michael Jacksonen eta Osama Bin Ladenen erraldoiak ekarri dituzte bidera. Euria izan dugu bidean zehar, baina espero zena, baina eguraldia izan dugu, eta jendea gogotsu atera da kalera. Egia esan... Parkatu, Irati, gehatu gara hemen platoan, Michael Jackson eta ze galduin gara? Osama Bin Laden. Han izan diela ere korrikan. Bai, erraldoiak. Hortaz, korrika erabat parte hartzailea, aurtengoa. Eta, gehiago parkatu moztu egin dizute eta? Lasai. Hori, eguraldia, euria ia bideozoan zehar, baina espero gonduna, baina nahi hobea izan da egia izan. Eta izabara iritsi garenean izugarri izan da, jende pila bat sartua batean, gazte giroa pila bat berotu dute, eta sentitu dugun bero izugarri izan da. Hortaz, eguraldia lainotua izan arren, beroa, ez da, alkarri korrikak ematen diona? Bai, hori da. Izugarri izan da. Hainbat iritan ikusi dugu hori, baina izabara sartu garenean niri behintzat barruan sartuta ditula. Sentimendu berezi bat. Eta orain Irati, ze ibilbidea daukazue aurretik? Orain Zangotzara bidean gaude, gauean zehar bide hori egin behar dugu, eta bihar Nafarroan jarraituko du korrikak,
Tafaia, Tutera eta Flantzez pasako ditu besteak beste. Ziurraski bihar ere kilometro luzeak izango dituzuela aurretik, animo pilo bat zuentzat, egiten ari zareten lanagatik, eta horixe, bihar berriro elkarrekin egongo gara. Bai, mila esker, egongo gara bihar, Animo Irati! Bai, eskerrik asko, agur. Horixe, ikusten dugunez, korrikak aurrera, behin hasita, ez dago ezer geldituko duenik, ez da elurrak, ez da euriak, ez da... Eta guamen, jarrita. Hori da. Nestrokin jau, zozerin jau. Da guamen, berbetan. Gutxi falta zaio guia, eta korrikari ere gutxi falta zaio. Nestorrek egin du korrika, Iaski, zuk egin behar duzu? Inbidu Donostin datorren zapatuen. Bai, urtera itxen duen kilometro hartun du, eta bai, miluseguk imidu, behatzi terditan edo, salantziakoa faizen noiz egin aurretik, edo gero, edo... Igual gero, ez da. Danatin hori gero, bai, gero nordue jaten. Esate, nigan euten nahi, da gero ja gorputzek beste zeo zerrezkatzen zu. Zoragarriz izaten da, azken urtiek Donostin gabiltzitzen, eta giro zoragarri jaten da, torduen aurton be bai. Eta gero Baionarako asmorik? Baionarako asmorik badaku, orain. Bizperan inbiduguk, gurie, da iristen bagara, iritsiko gara. Asmo behintzat badaku iristeko. Eta Nestor, zuek? Bai, nik horixe Andoainen izan nintzen hasieran, ostialean Iruñakoa naiz, baina Iruñan ezin izan nuen korrikarik egin. Baina, larumatean egin nuen korrika goitzen, gaur egin dute egin, inguru horretan, eta bihar Tafaiara joango naiz, eta hortia bai Baionara. Bai, Baionara, ez da gutxi. Bai, aurten serio hartu dut. Horixe, gaur ere ordu betea atoan joan zaigu, gogoratu, gure kazetariak hortxeari direla J Fuego lanean, Iratirekin hitz egin dugu orain, bideoren bat edo beste heldu zaigu, eta badakizue, gure kazetariak harrapatu behar dituzue, haiei argazkia egin eta guri bidali. Eta parte hartu gure lehiaketan. Korrika abian da. Hamaika telebistako lehiaketan parte hartu nahi baduzu, gure erreportariak topatu beharko dituzu ibilbidean zehar. Atera argazkia edo bideoa eta bidali gure web horriko ikusleen txokora. Opari paregabeak sosketatuko ditugu. 2 pertsonentzako asteburu egonaldia Lizarrustiko parketzeko aterpean. 25 lagunentzako txango gidatua Ataungo Barandiaran museoan. Edota txango gidatua Oñatuiko Arantzazuko parketzean. Kalderapeko jatetzean 4 pertsonentzako baskari ederra. Eta argazki kamera reflex zoragarri bat sosketatuko dugu. Parte hartu ikusleen txokoan. Non daude hamaikako erreportariak? Nestor, beraz badakizu, gaur guk harrapatu zaitugu, bihar Tafaiara basoaz, adiegon eta ia hamaikakoren bat harrapatzen duzu. Argazki kamera eramango dut. Hori da, denbora aurrera joan zaigu, atzo izan ginen Bartzelonako Euskal Etxekoekin hitz egiten, han egin baitzen korrika, Madrilen ere egin zen, Txilen ere egin da, ez dugu hango irudirik, baina Boiz eta New Yorkeko irudiak baditugu, eta gaur agurtzeko irudi horiek utziko dizkizuegu. Lehenengo, Iaski Serrano, eskerrik asko Berton izateagatik, eskerrik asko Nestor Esteban gurekin izateagatik, eta zuri gogoratu bihar arte eta eman Euskara elkarri. On the side of Euskara, Ni Euskaldun berria naiz. I'm a new Basque speaker, but for me, Euskara dela Euskaldunen kultura irikitzen duena. For me, the Basque language has been one of the greatest things to open up culture. Segatik, bagauz asko delako, there's a whole lot of reasons, but for me, gauza handiena da harremanak. The most important thing for me is that Basque has been great relations. So today is a great day to celebrate Euskara, to celebrate the language and the relationships that it brings together here for today. Let's enjoy it. Opa! Sartuko zara handik, eta emango dugu izutia horrela. Hortik emendik? Horrela, bai. Hortik eskumo zara, eta aruntza, bale? Ega, badita iru, guatzen, ika! Hemen da, ika!
Corra, corra. Corra con la bandera, mami.